Beraz, gero, eskerrak baita ere lanean ari izan diren bertsulari, epaile, idazkari, teknikari eta gai egileri, eta nola ez mire esker zueri, gaur honratu bildu zizteneri. Beraz, beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. Beraz, gaur, lehena arribatu dena, Madi Sarasua, 184 akotx 5 minurekin. Bigarrena, Sumai Murua, 185 minurekin. Hirugarren, Gauntxo Kristi, 185 minurekin. Laugarrena, Gilean Iribarren, 170 akotx 5 minurekin. Bosgarrena, Vicente Iriarrai, 172 minurekin. Seigarrena, Batik Kuzpei, 170 akotx 5 minurekin. Besterik ez, mire esker handi bat zuri eta bestaldi bat arte. Nintzan aldeat errestan, taula gainunetarik zuen ganik ezkan, bainan finitu eta hasi naiz jostetan, finitu nahi nuke kanboa gairetan. Gure astoa batita izan zauku xapelketan. Gure astoa batita izan zauku xapelketan. Ardesatik mendiz mandoz, unat bidaia bikaina, behar duena indarra, kemena eta doaina. Joaterako bakea etxean, erreserran nizun baina, gatua ez dut neoizu lehertu mementu hauetan aina. Mementu gozoa pasatu dugu, naiz astapenean neke. Zuen iriek eta txaloek, hainitz lagundu gituzte. Zuen aintzinean segur gogotik, berriz kantatuko nuke. Ez du inporta bea egonik, aste bat edo bi urte. Dolomaiai lizioko denek, aste hau bi urtuz pesta, bertso eskola zer naizuek gabe, mila josez beteta, bertso kiden babesa eta aste arteko josteta, esperientzia bikaina izan da, gaur elkartu gaitu eta zuen burutan da txapelketak, janzten duen txapelmeta, janzten duen txapelmeta. Txapelketa lanik gabe, atera nahi
naiz dotore, gulanean hastea da, azken finerako hobe. Atera diren onjo berriei, laudorio ta ore, zuen txaloak gure sakelan, denek ditzagula gorde. Plazer bat baina ejan behar dut, estresa joan da bera, ta batik soizak baigo jiorduk, gina zauku ikustera, goazen orain toki batera, besta baten egitera, leku batera plazer hartzera, eta denek kantatzera. Leku batera plazer hartzera, ta ukulele jotzera.